ezta nire inguruan daudenarena ere, eta orduan hemen horrela aukera gehiago daukat, euskaraz hitz egiteko. Nire kasuan, onura garrantzitsuena da, hori, euskaltegian ikasten dudana, praktikan, niretza posible da, hori dena praktikan jartzea. Lagun bat neukan, geran elkartean, eta esan zidan nola ziren gauzak elkartean, eta orduan gustatu zitzaidan. Deitu ziaten, esanez, elkartera joan behar nuela, eta hor nire bi mintzalagu ezagutuko. Aldatu ditu taldeak, baina azkenengo 2 urte hauetan oso gustora gaude eta elkarrekin elkartzen gara 3 astelenetan. Normalian, arazo baldin ez badago, eta denetarik egiten dugu, denetarik ordu bat daukagu bueltatxo bat emateko, eukia ez badago, edo rekadu batzuk egiteko, edo egiten dugu, edo lagunak egiten ditugu, edo bestelako esperientzia berezia da bintzat. Nire kasuan lehendabizi ilusioa, ni etxetik pozik ateratzen naiz. Astelenero haiekin egoteko eta oso ondo moldatzen naiz, eta gorkarekin eta bigarrenik gai guztiei buruz hitz egiten dugu, eta orduan euskara tresna bihurtzen da, ez helburu. Ikasten dugu asko, baina elkarrizketaren ondorio bat da. Nire gertatzen zait gauza bera, eguneroko bizitzan ez daukat aukera asko euskaraz egiteko, eta hau oso aukera ona da, egia da batzuetan esfortzu bat egin behar dudala garaiz ailegatzeko. Gerak bereziki mintzalagunentzat antolatzen dituen ekintzak larun batetan izaten dira, hilean behin, eta danetik egiten da, batzutan mendira, beste batzutan txoko bereziren bat ezagutzera, edo hiribururen bat, edo askotan jaten naiz, eta ondo da, jendea ezagutzeko, jende berezia, adin ezberdinetako jendea, eta esperientzia ezberdinak izan ditu jendea. Batek kontatzuna asko landu dukala, eta aukera daukadanean saiatzen naiz hori euskaraz egiten, eta tresna on bat da hori gero egiteko zure bizitzan. Lotza galtzeko. Nik nabaritutet ausartzen naizela gehiago euskaraz hitz egitera, eta horregatik. Praktikak asko lagundu. Eta askotan gehiago nabaritzen da, kurso hasieratik kurso bukaerara, eta jauzi handia. Afari ere egiten dira kurso hasierakoa eta kurso bukaerakoa.